Birjolastu izeneko ekimenean gaude, hemen aurrek jolasteko bertze modu bat ezagutzen dute, hainbat eta hainbat produktu birziklatuta, eta aipatu behar da gainera, gehienak gozatzen ari direla, ekimen aski desberdin eta bereziak baitaude, momentu honetan berean, musika sortzen den eremuan gaude. Segitzen dugu, Iruñeko San Ferminetako hainbat ekitaldi biltzen eta hementsen dugu Birbusa, egunon? Egunon, bai. Bueno, konta iguzu, zer da Birjolastu? Birjolastu aurrendako jolas parke bat da, adin guztietako aurrentzat, eta bederatzi gune ezberdin ditugu berrerabilitako materialekin, aurrak goxo egoteko tankonera parkean jolasean. Bueno, ikusi dugu bertzen artean horrak sukaldatzen ari direla, etxeko lanetan, eraikuntza lanetan, itsasontziak egiten. Zer da gune horietan pixko bat egiten dutena? A ber, ontziralekuan adibidez, birtziklatutako ontziak eraikitzen dituzte eta uretan ibiltzen dira goxo jolasten. Zirko-mirkon badituzte zirkoarekin harremanatutako jolasak egiteko aukerak. Gero badago berreraikuntza txokoa, zeinetan berrerabilitako materialekin eraikuntzak egite dituzte, dorrea, gazteluak, gurpilen txokoa ere badaukagu hortikan, eta hor gurpilekin ibiltzen dira jolasean, gustora, zer gehiago, musika txokoa, hemen musika egiten dute eskuekin, berrerabilitako materialekin beti ere, sukalde zonaldea, zeinetan pinaburuak, tuboak, eta birtziklatutako materialak sukaldatzen dituzten. 0 urte bitarteko aurrendako txokoa ere badago hor, eta hor txikitxoek dituzte jolas ezberdinak jolasteko, eta gero ahotsaren laberintoa dago hor. Tuboetatik hitz egiteko, alde batetik entzuten da, eta bestetik ikusi behar da nora doan ahotsa. Eta zenbat begirale edo zaudeten? 20 begirale inguru gaude, erdiak euskalduna gara eta horrela elebidunez aritzen gara. Eta Birbusa hau edo zer da, hemendikan oharrak edo banatzen dituzu edo? Hemendikan ematen dira oharrak parkea pixka girotzeko, horretaz gain galdutako aurrak ona datoz, edo galdutako gurasoak batek daki, eta galdutako objektuak ere ona ekartzen dizkigute. Zein izaten da ordutegia eta egutegia, egunero egoten zarete hemen? Egunero gaude goizeko 11:00 ordubiak arte eta arratsaldeko 6:00 9:00 arte. Aurren harrera pentsatzen dut ona izanen dela, ez? Hor ikusi dugu gozatzen. Aurrak pozik daude, aukera daukatelako parke guztitik zehar jolasteko, era autonomoan, eta haiek haien jolasak modu propioan garatzeko. Azkenean materialak eskaintzen zaizkie, baina haiek dira jolasaren arauak asmatzen dituztenak eta gustora aritzen direnak. Hortaz erran dezakegu, kaso San Ferminekin hainbat urtetan lotuak egon dira aiziarekin eta aurrarekin batez ere barrakak eta bertzelakoak, hau modu desberdin bat da, aurrek ongi pasatzeko eta bertzelako jolas motak edo ezagutzeko, ez? Ekimen berri bat da, naiz eta enpresa hau Zaragozakoa, urte asko daramazki, emaitze honekin antzeko jolas parkeak eskaintzen. Baina urten estreinako eginda hemen takoneran, eta parajea ere aipatu beharrekoa da, ezta? Ze oso leku goxoa da, proposa eta zuaitzen itzalpean oso gustora gaude. Ederki, esker mila Birbusa, hitzok guztiak eskaintzeagatik, eta ongi ibili. Eskerrik asko zuei, eta guztia gonbidatuta zaudete jolastera. Lehenengo aldia. Eta gustatzen ari zaizu? Bai. Zetorri zara bakarrik edo lagunekin? Nire aizparekin eta aitona eta amona eta ama. Eta zer ari dira, baitere sukaldatzen zure aizpak? Ari dira labadoretan. Garbiketa lanak egiten? Bai. Tu sukaldari bezala? Ez. Edo garbitu arropa? Garbitu. Garbitu, bale. Kaixo? Kaixo. Zein da zure izena? Inigo, eta zer ari zara hemen? Pianoa edo horrelako gauza bat jotzen. Baina ikusi dute kanturen bat jotzen ari zinela, ez zinela... Piratas del Caribe. Piratas del Caribe? Ara? Eta lehenagotik ikasi duzu edo? Bai. Musika dakizu? Bai. Eta instrumento jotzen duzu, pianoa? Ez, flauta. Ara, flauta, txirula. Eskolan. Jolin, eta erakutsiko idazu nola jotzen duzu? Bueno, bai. Mi, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la. Mi, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la.